handiarekin hartzen dugu jai hau, azkenean txikitatik ikusi dugu gure familiakoak, nagusiagoak direnak, gura nahi arrebak eta kintoak izaten, eta hasieran txikitan handia ematen zizun pegatinen kontuak edoran, gero pizkat nagusiagoa egiten zarenean festan itetzea pizkat, eta aurten esan genezake garela guk festaren jabeak edo protagonistak, eta hori, harrotasun handi sortzen dugu. Batu gara ostiraletan, arratsaldeko 8:30. Eta gara 103 kinto, baina entzaiotara ez gara denok joan, azkenan oso zaila da denok bat egitea. Egitarauaren antolakuntza aldetik, batu egin gara hainbeste kuadrietako ia 2 pertsona edo, eta hasi gara lanean, kontratatzen erromeria edo DJ-a, edo elektrotxaranga, eta gero egin behar izan ditugu kartelak, pegatinak, eta alde horretatik oraindik geratzen dira gauzak izteko, baina nahiko ondo dago antolatuta, eta uste dugu oso ondo pasatuko dugula eta nahiko ondo antolatu dugula. Baina hasieran hori talde horretan gaudenak banandu genuen lana, egin beharreko eta nire ustez ondo dago. Elkarlana oso ona izan da, eta ez da erreza izan adibidez baskalekuak aurkitzea, pasaren urteko egoera izan zela eta, baina azken finean lortu dugu nahi genuena eta nahi genuen kintoak izatea lortu izan dugu. Azken finean, urtero errepikatzen den erantzuna dela ustez, baina azken finean pasatzen da izatea umetxo bat eta ikustea zelan pegatinak jasotzen dituzun, eta gero zu pegatinak ematea edo banatzea, eta Luken esan duen moduan harrotasunez hartzen dugu, eta festa ibertigarria, 18 urte betetzekoa, eta oso gogotzu geunden itxoiten festarako. Eta hori, espero dugu azken finean, jende guztiak ondo pasatzea edo disfrutatzea festa, txikiak zein nagusiagoak direnak. Eta baita ere zuraineko guztiak baten direla, eta ere sortu daitezkela harremanako lan zuradainekoekin. Agian herrikoa da eta zuradainekoa baino ez duzu ezagutzen, eta horretan ezagutu izako zugu miliago eta hori. Justo guri tokatu zitzaigun, hori festarekin dagoelan justo ateratzen hasi ginenean, baina badago agian beste jende nagusiagoa justo tokatu zitzaiola, justo ateratzen zebilela eta golan eta ezin dira atera, eta ez dakit. Justo orain guri tokatu zaigu antolatzea, lehenengo bandinak COVID gabe, lehenengo kintoak COVID gabe, ez dakit. Ondo eta posik, eta ez dakit. Agian gehiago disfrutatzen duzu. Nire ustez ere, festa berezia da ez dugulako kinto normalik bizi oraindik. Agian bat, 2002 urtean jaiotako kintoen festa, baina azken biak COVID dela eta zen festa normala izan, eta azken finean kinto bereziak dira, normalitatera edo arruntasunera bueltatzea da, eta espero dugu guztiok oso ondo pasatzea eta disfrutatzea festagaz oso berezia izango dela.